Arrautzaleok agurterdi berriro Koruñatik dagoeneko prest daude Euskolabel Ligako lehenbiziko txandagan arituko diren lau ontziak lehenbiziko kaletik, Ondarroa, bigarrenetik Kabo, hirugarrenetik Santurtziko Sotera eta laugarrenetik Zierbena, eta horra dagoeneko lanera bota dituzte lau ontziak sailkapena ere ikusi dugu, eta hoexek atzo azkeneko lau lekuetan geratu ziren ontziak. Honek ez du esan nahi, lau ontzi hauek daudenik sailkapen nagusiko hobeto esan da, azkeneko lau lekuetan, eta dagoeneko Ondarroa, Kabo, Santurtzi eta Zierbena lanean. Bai, ikusten zan, irteran be bai, danak ondizela arraunien egon, arraun, banderi bajatu arte. Bai, haizea bere horretan, iruditzen zait, emanaldiari hasiera eman ezkeroztik, bere horretan jarraitzen duela, ez gora, ez bera. Eta, ea, zer ikusten dugun, besteak beste, hor, bakarren bat dagoeneko, sailkapenaren estuasuna bizitzen ari baita. Zer esango dugu, esate baterako, Ondarroaren inguruan, azkeneko lekuan, inork gutxik, espero genuen, Ondarroa, 3 estropada jokatu ostean, hortxe gotea, 12. lekuan, eta gaur, Iñaki Errazdi, horra, hortxe ikusten dugu, Aginarra, 4. tosta baborrean, aldaketarik ez du egin, atzoko 14arekin, atzoko eskifaiarekin, alderatuta, eta une honetan, esan da moduan, Ondarroa 12. da sailkapen nagusian, Ares, 3 puntura du, Kabo 10. 4 puntura, eta Santurtzi, 5. Eta, bueno, hori dagoeneko, tarte pixka bat, hemen iruditan berriz, Kaboko Galiziarrak bi aldaketa egin ditu gaur Gustavo Vázquez prestatzaileak. Bat, Oskar Hermo, patroiaren arraun luzea hartuta. Roberto Fernández, beste arraunlaria, 3. tosta estriborrean sartu dena, eta babor espaldan berriz, Jose Antonio Martínez. 10. lekuan, Kabo, behar bada, hauen inguruan ere, zerbait gehiago, espero genuen. Bai, Kabo egile esan, beti ekipo fuerte bada ez, atzetik aurre egiten den ekipo bat. Bueno, aurten beste talde batzuk gogortxua baziz, ikusten da. Beste, Sotera. Sailkapenaren 9. lekuan da, Paurraren taldea, gaur 3 aldaketa egin ditu. Mikel Portularrumek, bat patroia, Eneko González, atzeko txopan, atzo, Vicente Carpintero, aritu zen lekuan, eta 3 aldaketa estriborrean. Hanketik, Ruben Álvarez Pedrosa, Jose Ángel Gartzia sartu da 3. eta David Núñez espaldan. Eta hemen berriz, Zierbena, eta gaur Elortegi prestatzaileak, 2 aldaketa egin ditu, arraunlarien artean, Urdas Antepara sartu da, Mastatosta estriborrean, Alberto González Asturiarra berriz, 5. eta patroi aldaketa ere bai. Aitor Lazkano gaur, atzeko txopan, eta hauen ingurua bai, argi eta garbi esan dezakegu, Zierbenaren denboraldi hasiera ez dela, gehienok espero genuen bezalako izan. Zolan da, Ibon, nik bardin petza den dut, eta ikusi da itxosoko estropa eta momentuz ez da bela azertau. Baina, bueno, haber gaur zezkeintzen dozkuen ez, momentuz estropa burundu ez, eta Zierbenak talde fuerti duko, nik uste azertatzen da momentun, puntu bat hobeto biliko dizela. Bueno, momentuz ez da holan demostra, baina, bueno, arraunen bida. Talde indartsua eta beste ezaugarri bat, talde zabala duela. Elortegi, aukera badu, hor aldaketak egiteko eta bar, eta momentuz, 4. minutura bidean goazenean, Santurtzi, hortxe 2. lekuan, Zierbenaren gandik, 2. bakarrera, Ondarroa, 3. Kabo, 5. Lur, datu, utxa, 3. eta 4. kaletik, ateratzen azkarrago, dezente azkarrago gainera. Bai, nik gaur nek ezengo ez da, izi antzoka ere gizia beniz, nik usto nahiko zuzen jodetzela traineruri, baina, bueno, bat abestin albundo yes, eta nik uste dut, Kabo ja, hasi segundo galtzen, Ondarra 3, eta bueno, Zierbenak eta Santurtzik aurren hartin holan bado yes, nik uste dut aurrera jungo izela gitxik. Ikusiko dugu, atzo denborarik onena lehenbiziko Ziabogan, Donostiarrak 5 minutu eta 7 segundo, eta esate baterako, Zierbenak 5 minutu eta 20 behar izan zituen, eta hau, erreferentzia moduan, erabiliko nuke denbora hau ikusteko, baldintzak eta gaurkoak atzokoarekin konparatzeko. Horra,
Santurtziko Sotera esan da moduan, gaur patroi aldaketa, Eneko Gontzalez, eta dagoeneko hor laguntziak baliza bilatzen. Argi, Zierbena aurretik izango da, iruditzen zait, sarreran. Trenerua, Zierbena ja trabestuago Santurtzik sartu du, Ondarroa ere ez da apartean, oso balekoa, Ondarrutaren ziagoa, nire juzkurako, eta laugarren lekuan, dezenteko atzerapenarekin, Kabo. Bai, nik uste Zierbanako oinarino zuzendu da bela ez da, eta bueno, Santurtzi 3 segundotxu atzera doie, oinbira, baina, bueno, aberrein poparan. Beno, Zierbenak bere tartea maniobran areagotu egin du, honetan, ia, treneru bete, aurretik, Santurtziren aldetik, eta argi, Ondarroa eta batez ere, Kabo, 6. minuturako, ia 10 segundo galduta datozelako. Iruditzea Santurtzi doiela raunin bukatzen, lasai bukatuz, Zierbana ikusten da, eta Ondarro igual junda purtsua presipitata, baina, bueno, igual olatu izan da lagundutzela, eta txorziagoak ibon. Horra, Raul Gartzia, Zierbenako brankari, Endika Moran berriz, aitzekiari gabekoak iruditu zaizkit niri, eta hemen berriz, Kabon Marko Antonio Silva, eta Ondarroan, Julen Arostegi. Beno, popareko lanetan, Zierbena estropadaren buruan, baina hausen nobeda doa, Ondarroa eta Santurtzi, segundo berean. Bai, Ondarroa sartun da hor, estropadan, Kabo geratu da apur bat atzetik, 10 segundo galdu Zierbenatik, eta, bueno, lehen Santurtzi Zierbena zeukin dugu piketxu, da Ondarroa ez duko. Denek behar dituzte puntuak, baina esango nuke oraindik asko falta den arren, Ondarroa eta Santurtziren artean sailkapenean badela, 5 puntuko aldea, eta Ondarroak Lur Uribarren, bueno, zer esango du pa? Oraindik asko falta da, baina puntu behar larrien dela. Eta gaurko honek asko balia dezakeela. Bai, argi da, bez? Liga ziera nahiko mugidu izen da atzeko postutan, eta egize da lehenengo 2 asteburutan puntu asko galtzen bazuz, gero buruntzako bai, entrenateko eta afekta itxen, orduan, nik uste dut asteburua zukuran zuen modun garrantzitsu gala, bizirik urteteko atzeko postutatik, eta hortik urteteko, bai. Laguntziak, beren kaletik, oraindik, normala da, 2. luzean, kalea mantentzen, lau patroiak, Genaro Zelaia, Oskar Hermo, Eneko Gontzalez eta Aitor Lazkano. Eta Zierbenak ziaboga ostean tartea zabaldu du, baina une honetan 3 ontzi bizkaitarrak, alegia Zierbena, Santurtzi eta Ondarroa, abiadura berean datoz. Bai, lehen eta 5 segundo eta hor mantentzen dabe, Santurtzi eta Ondarru hor doiez, bata bestia espikata, bitxu zirudi politxe, horatukin. Benigno Lojo eta Nikolas Boubeta, hanketik, Kaboda Kruzekoen, ontzian, Oskar Hermo, patroi. Eta argi, lehenbiziko kale horretatik, pixkanaka, Ondarroa, Zierbenaren gainera, etortzen ari baita, eta Santurtziri, ia, treneru osoa, sartu baitio. Bai, oina segi sartzen, ez da, baia barrun, eta nik uste dut, ja olatu desberdin sakatzen deu, eta bai badala, olatu datorrenin pala pare bat altzau, eta bueno, Ondarroa aprobetxatzen dabil. Bai, Ondarroa Zierbenaren gainera etortzen ari da, horra, Galipoak, 36 pala terdi minutuko Jos, irudiko, eskerreko, lehioan barka, laguntzien norabideak, laurak. Bai, Ondarruko olatu bat hartu dago, Ondarru dator. Ikeragarriaz, barka, Lur, ikeragarri azkar dator. Bai, oso azkar bitxu inbesto olatu bat, Ibon. Ondarru dator gozatzen, tramontan, eta nik uste dut oso nahala arraunari ditzako ikusti Ostabe Ziran aparin jartzeko aukeri dekela. Bai, eta arraunkete ikeragarri asentatu ikusten da, inolako presari gabe, nire iritzirako, Lur, zuzen dazazu konforme ez pasaude? Bai, ez, konforme, gainera hori zentzazinu badeke arronketa luze egiten, eta aurrera badoiez, jarraitxu holan. Batoz balizara eltzen Ibon, eta Ondarru hor sartu da, Eta gaurko olatuak atzokoarekin ez du zerikusirik. Atzo, ura beraz etorren, eta nola baita izateko olatu handirik ez, baina asko arrotzen zen, peralte hartzen zuen, gaur ez talakorik. Esango nuke, bajuxiago eta etzanagoa dela gaurko olatua. Bai, bitxo Ondarru olatun, beste bat hartuko gauin.
Politxe, bigarren ziagoarako sarri bai. Bai. Zierbana ondarra, zierbana, bai. Aitor Lazkano, aurretik alipoak izango ditugu. Bai. Antxe. Raul Gartziak, sartu du Arraun Motza, Arostegik ere bai. Aiziak tira ingo di, Bai, garrantzitsu harin pinti enfilati traineruk, ze aizi kontra deke, eta arrisku dau gero ezin arranka, odazko geratu. Santurtziri saltzaio, dezente kostatu. Bai, arrankati apurua, bai. Tira behar diot, Lur, harin muturrorri, alegia, esan duzu, komeni dela, lehen bailen zuzentzea, aizearen norabidearen gatik, aizeak traineruan jotzen baitu, eta azkar zuzentzen espada, gero zuzendu ezinik, hor bizpairu segundu urresko galdu daitezkelako. Bai, holan da, ziago emokeran sartze zela aiziaz favore, baina buelta emokeran, eta alboz jartzerakun, aizik minazko itzen dugu, orduan da hor ziagoak. Ziagoak. Orduan esango modun, garrantzitsu da, harinen filati, metrorik ez galtzeko eta harin arrankateko. Dikamoran ere bai, Santurtzin. Nire ustez, aitzekieri gabekoak. Lur? Bai. Ez da galdu bat epez nik usto metrorik, pasaten ziagoak. Eta bueno, nik ustot dala oso garrantzitsu, bigarren ziagoa hontan, Bizkarraz ondo arranka eta ondo bukatu espaladi, traineru galdik eta velozia egitzien galtzeko. Horra, patroiaren lana, ziabogan zeinen gertu, ikusi dugun, eta horre Oskar Hermok, ia ikeragarriarin askotan ongi sartu ezkero, eta brankariak bere lana egin ezkero, atzeak giratzen du, eta patroiak bai lagundu behar dio, baina ongi hartzen bada, eta traineru hauekin, Amilibiaren traineru arrufaduraduna hauekin, ia bakarrik ematen du. Bai, egidezan, probelon batek eta bakarrik ondo koloka bezkero, traineruk emoten da vuelta oso azkar, bitu iguan. Badoi ez gerbana, emoten da lortu da bela arraunketa komodo bat, eta barriro 5 segundotara junda. Hor besteak beste, eta guk barruko datu denak ez dakizkigu, baina badakigu, hor dagoen zaldi jendea, errespeto osoarekin esan da, hor patio eta indar gehiago dagoela, Santurtzin, Ondarroan eta Kabon baino. Eta aizearen kontra, iruditzen zait, Zierbenako kuadrilla eta talde honen ezaugarriak, behar bada, egokiagoak direla. Bai, argi dago ez, aizin kontra indarra dagoen lekun, gero arronketibi garrantzitsu da, baina azkanin favorezko puntu diz. Eta Zierbenako hori badeko, eta, nik uste dut, aprobetxaten da biela, hordeke arma bat, esanen da modun, bat izu dizela, besti paino gehiago dekela, eta hor da biz, etekin erraten horreri. Bai, eta hor besteak bestea aipatu dugu, gaur bi aldaketa egin dituela, patroiaz gain, Elortegik, estriborrean Antepara eta González, sartu dira, baina pentsa, hor besteak beste, Baborrean ikusten ditut, Montenegro, Urki Joanketi gaur, Montenegro, Fernando Ruiz, Alberto Vidal, Leandro Salbaño bera, hor Kaia Esnea eta Mamia bada, Lur. Bai, nik zozer esatekotan, Zierbenari buru izango zen, Urdax ez hautzeot, Antepara, eta berakin duztu nago nitzen, da, Kriston Arlo ari da, ordeko aukera, eta Zierbena baten, bigarren tostan juteko, estriborretik, arraunen bida, eta ordeko aukera, eta nik uste gauza kontu itzen da bigera. Zerratik bigarren tostan exigentea delako gogotik, ez da? Bai, argi dago ez, bigarren tosti kontrankeko behar ditzinakona, nik ustot oso garantzitu dela, hankeko hori asko laguntzetxo, eta bai buru asko dekon jenti juten dalako hor, eta nik ustot oso leku garantzitu dela traineru baten bigarren tosta. Bisagra lanetan, hortxe, gerriko zaldi jende hori, eta hankeko patroiaren artean, komunikazioa, askotan hankekoak eskatzen duen, nahi duen arintasun hori, transmititu behar du, arronean behar bada gari naiz Lur, luzera markatu ere bai, hankekoak ez dut izango, motxe egiteko nola ba, lizentzia hartu izakenik, baina mastatostakoa azten baldin bada arraunketan mozten, hor zereginik ez dago. Argi dago, hortik doi ez bigarren tostako lanak, eta oso garantizu da hori izangune. Beno, Zierbenak hanka egin du, 8 segundo, une honetan, Ondarroari, eta argi, Ondarro eta Santurtziren artean, une honetan, baitirudi, Santurtzi, sotera, azkartxeago datorrela, eta lehen, poparean galdu dituen, segundotatik, pare bat, bizpairu segundu, errekuperatu dizkiola Ondarroak Santurtziri.
asko galduta berriz, kaboko gorriak, Horra, Zierbena. Bai, Zierbena... Gozatzen, bai. Gozatzen, azkanin. Horra nola kartzen duten. Bai. Ondarru, gogor dator, eta Santurtzuk esan zuen errekuperatzen, nik uste Mikel Jungoela eskatu, bera paurra, Bizkarran asko guzteteiako, eta zer esan nik ez, aizonen kontra argi dauzen bidan, Bizkarra harin botatzera, eta ondo bukatu. Ea Euskal Telebistako arrautzaleok, 3. ziaboaren bilea, lau ontziak aurretik, nabarmen. Zierbenako galipoak ikus dezagune, zeinen garbi ikusten den olatuak nola jotzen duen. Bai, Zierbena trabez, oso ziabo ona. Bai. Eta aukera estriborrera etortzeko. Bai. Ondarroa, sartzen aurretik. Ea, zelaiak trabestuta, bai arostegik, hori da, moran ere bai. Santurtziren ziago gari bitu zait, azkarra, oso azkarra ere. Bai, eta behitxu Zierbenan onantza doken, ja beste norabide tartunde, aukeri deko estiborrean txakuteko, eta nik usteot Zierbena oso ondo urten dala, eta azken luzera fuerte doiezela. Ea GPS-ak zer esaten digun, bai, begira, Santurtzi Ondarroaren gainera atorri da. Bai, Santurtzik nik usteot ontsen atar aldauela berarantzi ez, poparan azken luzin, a ver ziaboa, Igon. Horra, Raul Gartzia, eskarmentu handiko brankaria, gure, arraun motzarekin. Hortxe nola ikusten diren, kableak, topeak, eta galga denak. Berriz, Santurtzi, Kabo, horraizia badabilen ez. Bueno, une honetan, berriro ere joera horixe da ematen du Ondarroak, joera horixe bakarrik baduela poparean azkartxeago ote datorren. Santurtziri sartu dio treneru. Bai, ikusten da, ez behitxuen filazinuk, Ibon, GPS-ik zelan doia zen, dana sartu dior bigarren kalin, Ondarru doie lehenengo kaletik, baina, argi da, ze jora dekon ez da, izik, eta olatuk, dana juteko bigarren kalerut, azkarra hau edo olatuko raskatzen dau. Ze diferentzia, eta ipatu dugu lehen, patroiarentzat, atzoko olatuak gaurkoarekin zer ikusirik ez du lur. Hau olatu luzeagoa, ez da? Bai, olatu luzeagoa da, eta, atzo ikusten genuen zelan egon zan ez. Amuratik zelan jote ban olatuk, traineru errezau deskolokaten dau, baina, gaur emoten dau amendik, poparan da komodo dau datozela. Bai. Eta Ondarru hor dabil, Eta Ondarroa tartea zabaltzen, Santurtzirekin, eta Zierbena urrutitxo, 18. minutua bilatzear, hortxe, 8-7 segundan, handia beharko lukek, atzetik aurrerakoak, Ondarroak, Zierbenari, txandako lehenbiziko postu hau, kentzeko. Bai, nik uste Zierbenak kontrolautu dekola ez, baina ezin da konforma segundo horrekin, beste bitxanda dauz gero, eta nik usteot gozatzeko momentu ondo zela, baina aprobetxaren bidabe momentu hau. Zer den, joerak batzuk prankaz gozatzen dute gehiago, beste batzuk barrurantz. Eta une honetan, esango nuke, hemen gu gauden lekuan, aize ufadaren bat. Beitu. Bai, patroia entzuteko aukera dugu eta... Eta Kabo zelan sartun da natxin, Haze honiazia, laugarren lekuan, arraulariek kontrarioak ikusten ez dituztela. Lurra saldu diguzu, Kaboren maniobra, uberaren bila horra eskarrago joaten delako. Bai, ikusi gu ez da, zelan sartun dan Kabo Santurtzin atxetik ustot izan dela. Eta, atzeko uberan sartu da, eta egia esan traineruk, eskarra juten di. Begira, Ondarroaren maniobra, bere kaleari eusten dio lau ontziotean, estriborrera torri ezten, bakarra eta alde horretatik. Argi, Ondarroa eta Zierbenen artean, lau segundo. Lehen Ibon. Atzetik aurrera ikeragarri Ondarroak. Ondarruk horre asmau dau, eta nik usteot papel bardin gitzen da biela, bigarren luziko bardine. Eta lau segundotari ipinia, Ibon. Etzait, iruditzen emango dionik, beste minutu baino gutxiago falta baitute, lana amaitzeko lau segundo, ia treneru terdi, Galipoen eta Ondarrutarren artean, lan bikaina errastiren kuadrilla poparean egiten ari dena. Danak erritmu gora, ikusten da Zierbena Ondarru danak erritmu gora, azken txampa sartzeko.
Bai, nabarmen, Santurtzi ere dagoeneko, Bai. berrogei pala eskasean, ez. Txanda Zierbenarentzat izango da, baina Ondarroak eroso ondroso eutxiko dio, bigarren postuari, Kabo oso atzean, eta, begira, bigarren kaletik, sartuko dira, Zierbena, Santurtzi eta Kabo, elkarren segidan, hilaran, eta bere kaleari, eutxi diona, Ondarruko ontzia. Ontsa Ondarro olatu txua dartzen bai. Zierbenak. Azken parada Zierbenak. Beste hiru, bat, bi, hiru, horra. Hogei minutu terdia espitik, bigarren lekurako Ondarroak. Santurtzi hirugarren izango da, txanda honetan. Eta urruti, denok uste aldean, denbora asko galduta, Kabo da Cruzeko, ontzia, Kabo, Zierbenaren gandik, pentsa, 23 segundora, hause, Eusko Laben Ligako lehenbiziko txandak eman diguna, eta okerrezpanago uste dut, Sara Gandarak, hortxe ondoan daukala, Nade eta Agirre, ala bada, aurrera, Sara? Bai, hemen dago, Nade eta Agirre, zoriondu behar dugu, ez da, zorionak. Eskerrik asko. Gaurko baldintzak, atzokoekin alderatuta desberdinak zidan, ez da? Bai, gaur pixka, olatu gutxi zio zeon, baina aizia nabarik jazan, aizue, isilikan egon. Eta hori, baina, bestela arran uniteko ondo zeon. Bandera bai, baina gaurko estropada ez, ze balantza egite zuen. Atzo zaten izunare bai, ez, 7 segundu aurretik handitu ginen atzo, eta gaur horiek ondo etorri zaizkigu, egia da, gaur zerotikan haste ginala, eta guk negeruna egin gure estropada, kanbilok eba egin ditugu, eta hori garbi ikusia, talde guztia hortxe da hola, danakin horra aurren ibiltzeko gai gala, eta pena, bai, segundu eta zerbait aurretik aninduelako, baina bestela balorazioa oso hona, ze estropada oso polita egin dugu. Lidertza ere galdu du horiok gaurko honetan, Patxi Frantzesek esan dugu zorionak, bai, baina erdizka, ez? Bai, hori behak esate, baina nik beste gauza bat esate, azkenen oain empate puntotan gaude, gaur irazi bali eman bai, 2 puntuko aldia lortuko genuen, baina nik uste liga guztia hola jongo ala, dano gaudela, ikusia bai arraunda bai gu hortxe gaudela, eta bestiakin beti burrukan, eta hola izango ala liga, eta urrengo azten, horion indarkixiokin ate berko dugu. Zorionak eta eskerrik asko. Bale, venga, adio. Hori da, zorionak eta eskerrik asko, Nade eta Agirreri, banderarekin gustora, oriotarrak, eta guk ikusi dugu, horra lehenbiziko txandak eman duena, Zierbena lehenbiziko lekuan, Ondarroa, 4 segundo eta 58 eunenekora, 10 segundora. Santurtzi eta 4. lekuan, Kabo hause, lehenbiziko txandak eman duena, orain tarte bat, iragarkientzat, eta segituan gara, bueltan zuzenean, Koruñatik. Arrauntzaleok, Jaun Andreok, Euskal Telebistako ikusleok, agur terdi berriro ere, Koruñatik, horra zeinen irudi, dotorea, hortzango badia senadia duzue, Riazorren, Koruñan gara, Zidade da Koruña, bandera, jokoan, eta bigarren txandan, hariko diren, ontziak pixkanaka, balizetera, hurbiltzen, ari zaizkigu, lehenbizikoan, Zierbena izan da, azkarren, 4 segundo terdi, pasatxo atzerago, Ondarroa, 3. lekuan Santurtzi, eta 4. lekuan Kabo, eta bigarren txandan, hariko diren ontziak, Gitaria, Lekitarra, Ares, eta Kaiku. Hauxe, grabatutako irudiak, dituzue hauek, Kaikuko ontzia, eta Gitariakoa, itxasoratu aurretik, horra, hola joan berrizaten duten, aurruna malekoian, gero ondartzan,
ondoren uretan betara sartzeko. Esan da moduan, ordu biak pasatxo, izango dugu, itxas gora, ura gora dator, eta zer esango dugu ba? Haizea bere horretan, baina iruditzen zait, azkeneko 10 minutuan arrotu ote den. Bai, emoten da, begon, ikustengo zamen, irteerako bandera zelan nabizien astintzen, eta bueno, kanpu iguntzu ikusten da, haizin rafadakin. Bueno, a ver. Sara Gandarak uste dut beste protagonistaren bat baduela, aurrera Sara. Bai, Juan Mari Etxaberekin nago hemen, Arraun Lagunakeko entrenatzailearekin, bizi-bizi, errapatu dugu, ez da, bueno, zoriona. Bai, mire esker. Bandera ez, baina lidertza bai, bigarren jardunaldian garaipena bai, eta horrek zeharo motivatuko ditu neskak, Neskak eta talde guztia azken finean denak hor gaudu sartuak, eta gustora, eta Holandarekin atzo igual zalik fallatu egin genula, hori jo azmatu zula, eta listo, lehen goizien izan duten zorion liberda hori jo, beha irazi durakoz. Eta gu, konten guaz, lidertza guaz, helburu hori da, berriz euskotoneria bazea, eta hola joango da, borroka handia dago, eta ikusteko polita dagoela, eta guztako emozio handia. Eskerrik asko, zure hitzak ere entzun nahi genituen, eskerrik asko, Juan Mari Etxabe. Bale, mila esker zuri. Eskerrik asko eta zoriona Juan Mari Etxaberi, bandera zuria gora, bigarren txanda kontziak prest, lehenbiziko kalean Getaria, bigarrenean Lekitarra, hirugarrenean Kaiku, laugarrenetik Ares. Bandera zuria altza du, une batean epaileak, baina Fentsi ere bai. Hortxe, semaforoa, iztizari. Hortxe zuzendu dimoten da. Bueno, oraintxe bandera zuria, semafora gorri, eta orain berde, baleko iruditu zait. Deina esate aldera, atzo, gogoan izango duzue, Ares irtetzen unean, batzerago zegoela, hortxe, ez da txatxiko eta txirik ordaduta zegoelako, eta gaur, goizeko ordezkarien bileran, zalaparta dezenteko izan da, hor elegite hotxak ere, izan dira, eta gaur, epaileak iruditzen zait, euren lana, txukunxiago egin dutela. Horra iruditan, Getariako esperantza urte hasiera honetan, zer esan asko ematen ari den ontzia, horrexegatik ikeragarri biltzen ari delako. Bai, ongo urtin igon goi mailara eta ditxu, zehazire motzen ligari, eta onbe bai, egiz esan, segundutxo batekin, baina estropa guk hartu da. Bai jauna, eta hortxe, segundo bat, 2 segundo bat duta, Ares Kaiku eta Lekitarra. Getariarren amalaukoa, gaur ere, hortxe, kulturen bat edo beste, egin du, Jon Larrañagak, hain zuzen ere bi aldaketa egin ditu, Iker Etxabe gaur, aurrekalari lanetan, atzo Aitzol Martinez aritu zen, eta Baborrean Jon Etxeberria sartu da, Igor Gomez atzo bosgarrenean aritu da, eta espaldara ekarri du Larrañagak, eta Aritz Mirali zentzat, gaur atxeden eguna. Eta norabide iragokionez, hor bigarren, hirugarren eta laugarren kalekontziak nahiko elkarren gainean ikusi ditu. Hemen, Lekitarrak euren traineru zuriarekin bost aldaketa gaur Osertzaldaik erabaki dituenak. Baborrean hanketik Beñat Robles sartu da hirugarren tostan Patxi Bilbao, eta espaldatik Eki Aboitiz, eta estriborrean berriz Aimar Zatika hirugarrenean, hau ere, eta Markel Zatika laugarrenean. Eta hor, nahiko elkarren gainean ikusten ditugu Kaiku eta Ares. Bai, ikusten da tartan duzia bela, lehenengo kalita bigarren tartin, baina beste hiru traineruk hor asko elkartu duren hartin. Eta Ibon Getari emoten da, gozatzen dugela eren guluzin, hor doiez estropa bulu hartunde. Eta Kaiku segundo batera, Ares bi segundotara Lekitarraz batera. Kaiku Jose Luis Kortak, Osertzaldaik Lekeition bezalaxe, bost aldaketa egitea erabaki ditu, bost eta patroia. Estriborrean, Repeto, Alberto Landa eta Manuel Gurtierrez sartu ditu korta prestatzaileak, eta Baborrean berriz Xabi Mielgo eta Sorin Silbiu Dragan, eta atzoko eskifaiarekin aldeta eratuta, hiru mutilek baino ez dute tosta errepikatzen. Patroia aldaketa ere bai. Eta irudinez patroiak entzuteko moduan gara.
Iruditan Hugo Rascado Aresekoen arraun luze hartuta. Gaur bost aldaketa egin ditu Pelaez, entrenatzaileak, estriborrean Peña eta Martinez sartu dira, aurrekalari aldaketa ere bai, Miguel Permuy gaur eta baborrean berriz, Sergio Rodríguez eta Eloi Beizoso. Bai, zentzute ezin, Patroi zelan markatetzen arraunari hori ez, hori, bukatzeko eri, izeten da, arraunari laguntzeko, arraune uretan mantentzeko finalera arte, eta bueno, dana junti markaten hori oso ondo, eta egize da gaurko lehenengo teruaren luzi eskatzen da bela asko bukatzie. Horretxo egizuan, Ibon. Eta batez ere estriborrek, hor garbi ikusten dugu, argi eta garbi, uinak, olatuak, nondik sartzen diren. Esan eta esan ari gara, estriborretik, baina zeharrez. Estribor, amuratik. Bai. Ikusten da, Kaiku hor urbildua segundo batera barriro, getari gana, eta ikusten da olatu nondik etorrian, ez argi eta garbi. Eta horre ikusi ditu, Kales kanpo zebiltzala, Ares ez beste ontziak, Estriborrera nik ez dakit, propio, noski, haizeak eta itxasoak bestaldi jotzen baitu, Estriborrera jotzea erabaki dute, Getariak, Kaikuk eta Lekitarrak. Denborarik onena, lehenbiziko ziagoan, Zierbenak, ezarri duena, 5 minutu eta 6 segundo, nik esan behar banu, haizeak gora egin duela, iruditu zait, eta erreferentzia fidagarria, balizan hartuko dugu. Bai, hori da, hemen emoten da, falta zaila horreinik, Aizerratzak emoten da bilela, eta, ez dakitan kanpo, baina, txikuseko gari, Bueno. Danaia kolokata maniobrarako. Getariarren esperantza dirudi, aurretik dela, Kaiku ere ez da partean, Zierbenarena, ez dute hobetuko nola nahi ere, oso trabez Getaria, Kaiku ere bai. Kaiku ere bai, danak trabez. Bai, irteran hortxe, segundo berean, Kaiku eta Getaria, Getaria eta Kaiku. Zelako imagen politxe, Trainero guzti trabez, batera urteten, eta, ikusten da, lehenengo tandako txalupak, denpora hori markaoela, nik uste dut horrek esan gure dabela, izik bai indauela pur bat gora, Ibon. Niretzat ere bai, eta zalantza gutxirekin gainera. Bai. Batetik, respeto osoarekin izan da, bigarren txandako ontzi hauek erakusten ari direlako, Beitu, Getarioko probak zen altzaben, espaldine, Bai, jauna, Ikerre Txabek. Oso ondo ikusitxe. Atzo Aitzol Martinez aritu zen, gaur horra, nola atera duen, hori da. Bai. Zein garbi ikusten den. Eta altxatu izan espalu, lur, disgustua galanta, Getariarrentzat. Bai, pasaleik ez, haizik kontradeko zu gainera, orduan oso zabal sartu didanak, eta arrisku hori egoten da, zabal sartu inde, eta olatu badau, kontuz hor alzara geratu trabata, edo bestela... Estriborretik hartu, hori da. Alegia, patroiak, besteak beste, kalkulatu behar duela, haizeak zenbat tirako dion, eta zabalago sartu, argi eta garbi. Bai, Holanda, Ibon. Eta, popadan ikusten da ez, hor mantentzen di Kaikutaketari, eta 4 segundoko tartiare zehaz da Lekitxarraz. Baina, ze bigarren luze ikusten gun. Horra, hola astintzen duen haizeak, da, norabide zuzena, eta pentsa. Ben barruan, 24 kilometro orduko haize ufadak, eta berriro ere, atzo gertatu zen moduan, poparean, joera, Getariarren esperantza estropada buruan jartzekoa. Bai, atxiko izan Getari arronin oso ondo, eta komodo ez da, bueltako luzeetan. Eta, gero kaletu doi ez, harinoko tandan ikusi danez, ondarru be amen azkezat izen, hor patroie. Entzun dezagun, Hugo Rascado. ¡Ay, bonita! ¡Ay, mi equipo! ¡Ay, Aiba bonita dio, beste zera bat, lur. Mezu errepikakorra, argia, garbia eta errepikatu. Segi edo buka, robotari bezala. Bai, hori da, traineru velozi bat hartzen da benin, eta zetitzen da benin, arronketa onartu da bela, patroi hor junta esaten, Aiba bonita, ordoie politxo, que jarraitxu hor, eta errepikau. Eta, Getari hor da bile, GPS-i 2 segundotan, saltoka,
eta Lekitxarra ez da geratzen atzin, Lau traineruak kalea mantenduz. Ez talako konturik izango azkeneko luzean. Horren txunda eskatzetxon, una pala arriba, eskatu da argi eta ordoiez. Dotore askoa irudia. Hemen estropada buruan, Getaria. 3 segundo, Kaikuren aurretik. Naxe Izagirre, patroi lanetan. 37 pala terdian, Getariarrak, lehen biziko kaletik. Lehen ondarrutarrak ere, ederki moldatu dira poparean, kale beretik. Bai, hori gonaz komentaten. Justo Getari bindatorren tramo hortan, aprobetza behin da, baina bueno, ikusten gabi, Kaiku urbilduñako lagetari, eta bai, Lekitxarra ere. Lekitxarra estropadan sartzen dabil, eta Lekitxo betiko poten ondo itxosoko estropadatan, eta bergaur burrika puritxe ikusten gutan nontan. Bueno, 1 metro balizarako, eta 2 segundoan. Kaiku da bera olatu pare bat hartzenan, Getarioen zulun, bainontze da tortxolatu, politxe ikusteko joan. Bigarra ziago ontara zera sartzen dizen. Orka barela gaur. Zestagoen ontzian, batzalanetan, orain azkarrago dator. Ziago hau izango da oso garrantzitsu gone, irtera gehizen bat. Eta iziak nola tiratzen duen. Bai. Kanpoan ez bezala, hemen ziri sartu behar da. Lekitxarra olatun. Bueno, ze ziaboga ikusiko gune, hemen 3 traineru segundo baten. Bueno, horren ikusiko ditugu, pixkanaka, patroiak, traineruak nola trabezten dituzten. Getariarrak, ubera pasaz, bai Lekeitio ere, eta baita Kaiku ere. Orain, Getari bila, bai Kaiku ere, Lekitio orain txe, Getaria izango genuke aurretik, bai, trabestean geratu kronoa, Lekitio ere bai, eta denboratez entegalduta, Ares. Kaikoko soziagoan emon dau, nik uste danok, baleko ziabogak, eta, oin garrantzitsu ondo arrankati arraunketari nartzia izin kontra. Hori bai batetik, hori garrantzitsua, eta bestetik, haizeak gora egin du, eta honetan, Getaria, Kaiku eta Lekitxarra ondarreoaren aurretik leudeke, baina segundo oso gutxigatik. Ditu ziagoak igone, Kaikuk oso Oskar Gomez, Oskar Gomez oso progona da, esperientzia hondikue, eta ditu zelan, izartuta batera, proior geratu da, eta gorka barela pala gemoten harin emon dau. Eta 3 aurrekalariak ikusi dituzu, horrela. Bai. Horra, Ikerri Txabe, eskuniko zangoa, hortxikaelean, jarrita. Hor unazbe bai, zan ezkeitzen da oso ona. Eta horra bante baborre segituen. Bai. Argi dau, ze hor daruen oso margin gitxideke fai horik eitzeko eta pala bat ezin da begaldu hor. Bitu bion, ipina Kaiku burun. Kaiku Getari, Lekitxarra, eta arez ja pultxo bat denbori galdute. Gaur, puntu oso garrantzitsuak egon daitezke, hortxe jokoan, une honetan, ondarroa, Lekitxarra, Santurtzi eta Ares, 5-6 segundoan dabiltzalako. Beitu, Areseko patroi esan eskeitzen dan, Raskado. Hori da. Eta hor, indarra behar da, lur, Bai. Eta patroien gorpuzkeren berri badakigu, jende, harina izaten da. Begira, Lekitio orain ere, nola joan den segituan, 3. kalearen bila, Kaiku ere, kale bat estriborrerago, eta kaleari usten diona, Ares. Zelako imagen politzek, traineru goitzik ikusti, ubera pasaz eta lau trainerukor. Lekitxarra, 36 pala minutuko joz, Iñaki Goikoetxea xagua patroi lanetan. Hemen berriz, Getariarrak, Naxe Izagirren, esanetara. Begira, Izagirre, ikeragarri, deigarri egiten zait, zenbat eta nola mugitzen den, ia pala Bai, dantza txikian bezala bai, azkari patroi dakoetzak bere estilu deko, Eta, bera holandoien, ikustu trainerolan sentiduko da bela ondo, eta demostratzen da, traineru tema dakila. Ia palaero. Bai. Bueno, une honetan deigarri egiten zait, Getaria eta Lekitxarraren artean, 4 segundoko tartea badagoela, eta, orain ikusgai daukaguna, ea Kaiku txanda apurtzeko gauza den.
Bai, nik uste dut, atxo geratu zile zaporezkaz horrekin, ez? Azken luzin, zin izen bende rematau, baina, bueno, momentuz estropa gudu ez, eta getari izan badeke. Urte hasieran bakarren batek esan baligu, Kaiku, Getaria, Lekitarra eta Ares lehenbiziko txantan arituko zirela, sinistu ingo genuke, eta bigarrengoan ari gara ikusten. Bai, Holanda, azkanin, bueno, ligako lebarren estropadan gauz, eta demostra da beti datorren jenti oso gogorra diela. Eta behitxuan ikusteko ez, belero batzen da datorren aizia asistu bizin, osak aizi bon badau, kanpoko aldi mintzet ikusten da. Bai, aizia handia arrotuta dabil, eolo gaurko honetan, hortxe trabestuta ikusi dugu, belaontzirura, 14. minutura bidean, eta ostera ere, denborarik onena, Zierbenarentzat, bai. Eta orain 3 segundo badira, pentsa dezakegu, kanpoan 6-7 izan daitezkela, Bai, oin argia ikusten nahi izin jori zelan danez. Bigarren ziagoan, Getari markau denborarik onena, Zierbenan aurretik, ibilidi, eta oin adibidez, ikusten da Zierbenan ala estropa buru. Horrek esan nahi dau, tan aizi fuertia daugela joten. Galdera zuzena egin behar dizut, hortxe lehiatilan ikusi dugu, patroiek kale bat eman diote estriborrari, alegia kale bat estriborrera joan dira, haizeak jotzen duen aldera. Zergatik? Bueno, argi dau, gaur deriba gongo ala, aizik deriba bengo dau, horrek esan gure dau, zure boiara zuzen basoiez, aizik beti erungo txula babor erantza, ze estriborretik dator aizi. Ordun, metro gitxi hau galtzeko, enfilazioak jartzen dira aizin kontrara. Eta metro gira bazteko. Bueno, dagoeneko, ordu laurdena lanean hasi direnetik, bigarren txandako 3 ontziak, une honetan Kaiku eta Getariaren artean 3 segundo argi, Lekitarra gehiago sufritzen ari da eta estropadaren zati honetan Ares ere, ia gainera, etorri zaio, kanpoko balizetan Zierbenak 15 minutu eta 31 minutu behar izan ditu, beraz, atzetik izango ditugu, 4 ontzi hauek, Kaikuko Bizkaitarra aurretik, hortxe gorka barelaren ontzia, trabez, bai, azkarra ziaboga, begira Getaria ere zabaletik, propio esango nukenik, baina zuzendu ezinik behar bada Getaria, lur? Bai, kostainak apurtxu bat, eta Ares epe bai, nik uste dut apur bat pasein dala, baina, bueno, harin gira dut traineruk. Bai, hor Getariarra ikusi ditugu oso estriborrera ateratzen, eta kontua da, Getariak ontzia une honetan 0 kalean dagoela, eta haizeak oraindik ere estriborrerago tirako dio, eta arriskua dakar, horrek arriskua dakar. Hortxe Oskarrek, ze seguridad emoten, probel on batek, Hori da. Gehitxo bai, Getarik, bai, pasainak apurtxu. Behar bada gehitxo. Bai. Segenera, zabal atera dela. Nik uste bai, lehenengo ziabogan, probelak arrauna eta da belez, oingo ziabogara nik uste dut unaskundala seguratzen, baina, bueno, igual hortza segura dau. Eta, bueno, Kaikuk hori aprobetxa bin dau, ze ondo urten da, zuzen dute, eta momentuz hori, 3 segundo aurretik, Kaikuk. 3 segundo aurretik, eta hemen txanden arteko konparaketari begirari naiz, une honetan ondarroa 4. izango litzateke, Santurtzi, 5., Lekitarra 6., Ares 7., Kabo 8., hor beko borroka horretarako, oso garrantzitsuak dauzkagu jokoan, oso segundo gutxian. Ares ere sartu daba, azkeneko postua saiesteko borroka horretan. Ara, hau berriz, hau ere, ezagutzen dugu ba, Juan Sebastián Elkano, ontzia. Lau bastil eta... Lau maztakoa, hori da. Ederra. Espainiako armadako, ontzia, besteak beste. Bueno, Marinel eta... Bueno, gainerako ofizialak eta formatzeko, erabiltzen dutena. Nik atzeko hori gehiago erreparatzen diot, anaizia ikusten. Bai, atzeko pelare. Bai. Ea, hor, nondi datozen, Getaria, bere kaletik, Lekitarra ere sartu da. Kaiku kalea mantentzen, bestean Kaiku kalea mantentzen, bai jauna.
Beno, Kaiku eta Getariaren artean, une honetan, 2 segundo. Eta bigarren luzean, puntu honetan Getaria aurretik zen, eta bigarren luzearen bigarren erdian egin dio aberia Kaiku Getariari. Baina Getaria pixkanaka sartzen ari da. Bai, nik uste dut oso garrantzitsu gala Eurepe konstiente izango dira, izi gorantza badator, momentuz hori emoten dau, tanda hontan tandira bastie, edo aldik eta gehien, zaldik eta segundorik gehien sartzi atzeguri. Horroka, kupidari gabekoa, azkeneko posturako, une honetan ez dakit, Ares bera, aurretik ez da dozen. Arraskado zer dioen. Horlako porroketan, normalean, atzetik ibili denak, aurretik ibili dena harrapatzen duenean, gehienetan atzetik datorrenak irabazten du. Bai, holanda, bitxu hori ikusten da, jueza erne, ja lekitxarra eta Aresen hartin, eta asko urbiltzen hasi egon. Hor kontua da, bai, hor tarte gutxi dagoela, baina biak daudela kalez kanpo. Bai. Kalez kanpo. Holanda, eta bitartin Kaiku olatu kartzen, olatu kartzen. Lehen ere iruditzen zait bigarren luzean poparean, unerik gozoenak Kaikutarrentzat hementxe badia barreneko hau izan dela, eta Kaikuk bigarren txanda hau kontrolpean dakar, entzait iruditzen Getariarrek tartea daukatenik egorari buelta emateko. Kaiku Zierbenaren denbora hobetzen, eta Getari eta Zierbenaren artean, une honetan, segundo bakarra, estropa bukatzea da. Estropa buka ere ikusteko modua badaukagun. Zenbat, 20 pala da? Bai, hori esek. Falta bai dituzte. Bai, azken 20 paladak eta bueno, nik ustot, bitxu, Kaiku Zierbenari 2 segundo, garrantzitsu da, tanda birabazti. Bai, eta Zierbena eta Getariaren artean oraintxe eunenekotan. Beno, bigarren txandau badirudi, bai, Kaikuk eramango duela, Hor azken txampan egon. Azkeneko txampa, 28 zituen Zierbenak, Kaikuren denbora, sextaoko entzat izango da bigarren txandau, bai, Getariak badirudi Zierbenarena ere hobetu duela, hirugarren lekurako, oraine, Ares aurretik, Trainero erdi bat lekitxarren aurretik, bai, Trainero erdi bat, hirugarren lekura, joango dira, Areseko urdinak, eta bigarren txanda honetan, laugarren lekuan, lekitxarra, eta behin-behineko, denbora eta selkapenean, Kaiku, litzateke lehena, Getaria bigarren, Zierbena hirugarren, Ondarroa laugarren, egun ona, badirudi izan daiteke lau, erraztiren entzat, laugarren Santurtzi, Ares, 6garren, Lekitxarra 7garren, eta 8garren, Cabo da Cruz, behin-behineko, denborak dira hauek, oraindik epaileak eta zuzendu beharrekoak, eta, bueno, izan eta esan ari ginen, haizeak gora egin duela, eta bere eragina izan du bigarren txanda honetan. Hauxe bigarren txanda honek eman diguna, orain, anuntzio batzuk, iragarkientzat, tarte bat, eta jarraian gara berriro bueltan, Koruñatik. Orain txarte lagunok. Agurterdi berriro ere Euskal Telebistako arrauntzaleo Koruñatik, une batetik bestera, botako dute, hirugarren txanda, eta hause aurreko bitxanda jokatu ustean, selkapena, Kaiku, bigarren lekuan Getaria, segundo terdi eskazira, hirugarren Zierbena, laugarren Ondarroa, gero Santurtzi, Ares, Lekitxarra, eta Cabo. Sara Gandara uste dut, protagonistaren bat baduela, aurrera Sara. Jon Elortegi, Zierbenako entrenatzailearekin nago hemen. Bueno, Jon, aurreneko txanda irabazi bai, baina bigarren txandakoek denbora hobea egin dute, ez? Bai, esan probaz gustora ibili gara, gero poparian mas gara etorri,
eta hemeneko tandan Getaria eta Kaiku maila oso onean dabiz, eta naiz eta aize gehioki gure aurretik. Oparian ikusi dugu, zuen ondotik, ondarroa, denbora jaten. Bai, esan horik, esan dut zuen, kanporaka oso ondo gara, Poparian traineroa ez da bat ere etorri, ez da jarri olatuan, eta ez dugu besterik. Eta zer gertatzen ari da? Zer gertatzen ari zaio, zirbenari? Bueno, egia esan ez dugu gure maila ondo erakutsi ondekarren, ez gauz lortzen trainerua solte biltzea, eta lanean jarraituko dugu eta borrokan. Zaila izaten da bi igo berri aurretik ikustea, zeuentzat? Ez, gu badakigu igo berriak bai, baina maila handikoa dizela. Hemen urak markatzen dau maila eta ez izenak. Jon, eskerrik asko, aber zer gertatzen da, gaurko honetan, mila esker. Eskerrik asko zuri. Bueno, hau xepa, Jon Elortegi, txapazen hitzak, baina hemen kontua da, Zierbenak bere txandairea hasi duela, eta une honetan, 3. postuan dela. Haizeak gora egin du, eta hementxe, geure lankideek pasatako datuak, lehenbiziko txandan, 17 kilometro terdi, horixe, haizearen bataz bestekoa, eta bigarrenean, 21 kilometro orduko. Beraz, 3 kilometro terdi, gehiago bataz bestekoa, horretakarren ufadean gora berekin, eta abar, eta iruditzen zait orain haizeak egonkor esango nuke, hortxe, ekarrialdia egin duela, nabarmen, baina kanpoko alderdi hartan nik beltzune ikusten ditut, Lur. Bai, hemen ikusten da, olako rafa fuerte batzuk sartzen di, eta bueno, nik ustot beltzune gorrek afektako daula traineri bai. Bueno, lehenbiziko kaletik Orio hariko da, bigarrenetik Berme Urdaibai, 3. kalean Donostiarra, eta 4. kalean Hondarribia, eta atzoko sailkapena badakizue, denborarik onena, Bermeorena izan zela, Urdaibairena, Orio 7 minutu eta 54 eunenekotara, 3. lekuan Hondarribia 10 minutu eta 64 eunen galduta, eta 4. Donostiarra 15 minutu eta 56 eunen galduta. Atzerapen horixe Donostiarra. Lidertza aldaketa ere izan genuen, gaur Ander Etxegoinek eramango du liderari dagokion mailota, eta Urdaibaik abantaila badu, abantaila ona, baina hemen, eta hain zuzen ere, hemen ikeragarriak ikusia baikara. Bai, atzo aurrera pauso handiz emoman, kolpe bat emoman, baina, gaur beharra honen bida, eta albundeko zentraineruk, ojo, hemen oiarrak da nahi. Eta, gaur honen bida, eta baldintza honekin ikusiko, Baldintza gogorrak, haizearenak batez ere. Horixe, atzoko egunak utzi zigun sailkapena, eta esango nuke, une honetan, 27 kilometro orduko, haize ufadak, haizea zuzen, sartzen da, eta hori zuzendu beharko dute, irtera ematerako. Urduritasuna, hor non bai dira behar bada, Hondarribia dago, atzera xeago, hor non bai, epaileak bandera zuria altxatu du, dizdizari semaforoa, gorri jarriko zaigu, ea ba, gorri jartzen zaigu, gorri geratzeko orain berriz. Zer gertatu dut? Nik uste dut nahiko ongi lerrokan. Bai, ez dakiz agitxe geratu da. Hoi momentu eno mi horten txino bat ibon. Bai. Zaldiak nola goten dira, atera horretik, horrela xe, Atea noiz iriko zai, ea begira, aurreko arraunari danak, abantean, babor eta istribor, hortxe lehorreko epailea. Bai, egoten dago Bermeo dagoela prueba, baina gorkak ez dago estatxi tensaten zo, ez? Aranberriren estatxa laxo dago. Bai, gorka ez dago sakatzen, ez dakitze arazoa. Orain, Hondarribia behar badatzera xeago. Orain Orio atzera, torri dena.
Base urduritasuna. Horregoten da arrisku bitxi traineru paparez gutenez, eta zali emoten badabe horregitxik, ez da solti izten. Hor, inor, bandera zuria. Orentxe denak abantean bandera zuriarekin. Orentxe! Balekoa. Laguntziek lehenbiziko pala da. Batean jo dute. Ea orain, arraularien txanda da. Lanerako, horra. 56 estropalari. Ea Zidade da Koruña bandera hau. Nork eramaten duen. Lehenbiziko kolpea mai gainean, Urdaibaik jo zuen. Eta Urdaibairen inguruan, esango dugu, pasaden astean, treneru zaharrarekin, treneru berriarekin aritu zirela, eta azte honetarako Zabalak treneru aldatzea erabaki du, eta atzo behintzat, emaitza oso ona eman zion. Beno, lehenbiziko txampan, begira Arkaiztiaz bera, horrek nahikoa esaten digu, argi Hondarribia 2 segundo galduta, lehenbiziko txampa honetan, estropadaren buruan, Orio eta Donostiarra. Urdaibai segundo batera, Hondarribia 2 segundora. Hemen, Orioko ontzia, gaur aldaketa batzuk egin dituzte, Oriotarrek Jon Lizarralde, Altxerri, 5. tostatik 3. ekarri dute, eta Joriz Etxeberria 5. sartu dena, eta atzo bezala hanketik Bagorretik, Fernando Rua eta Mikel Arostegi 2. tostan. Eta gaur, estriborrean, horre Manrike, Lanerako, Kepa Izagirre 5. eraman du, eta Arregi Arratola 6. eta Perseit Azkue kontra hanketik. Iker Zabalak lan errazak utzi dizku. 14koa gaur Bouk Bizkaian, atzoko berean. Hemen gorka. Zelako egezen danak entzuten die, Riz ikusi alduzu begira. Bai, kontrolaten. Beste aldera begira. Bueno, isildu egin gara gorkaran berri entzuteko, eta 14ko bera atera duelako gaur Iker Zabalak. Hemen berriz, horra, Donostiarra patroia marakurtuta, Arkaitz Diaz 3 aldaketa egin ditu Igor Mekazaga prestatzaileak. 3 estriborrean. Unai Bilakorta, Endika López eta Alex Gartzia sartu dira. Jose Mari Intxausti, David Sainz eta Iker Imazek atzo bete zituzten tostetan. Alegia 2. tostan, 4. eta 6. Oraintxe dagoeneko, bueno, gaur haizeak zuzen zamar jotzen du, eta hemen egon daiteken babes apurra, iruditzen zait dagoeneko galduko dutela, eta orain itxasoaren, bueno, hortxe kolpea jaso bezakete lauontziek. Ama Guadalupekoa, iruditan, horra Baborra Udabe Kamarero Aldai Egiazu Etxebeste Esponda, eta Urko Redondo aldaketa bakarra, estriborrean egindu, Mikel Orbañanoz entrenatzaileak. Estriborrean, Patit, Ondikola sartu da, gaur lehorrean, Jon Lizarralde, eta beraz, Gaizka Gorostiaga, ekarri du, espaldatik, 5. tostada. Donostiarra estropadaren buruan, jarri baita, ea ze giro dagoen Bouk Bizkaian. Pinto erantzute zen, Calleja gozen, eta gero gorka zela markatzen damen hori bukaera, ez? Aize honekin, Ibon argi dauena da ondo bukatu bidala pala eta atake bizi batekin, eta hortxe doiez. Donosti ondo, gustora doiez, ikusten da. Eta bueno, estropai dau, Donosti gartzen da muturre, baina beste 3 ordoiez, batera. Horra, argi eta garbi, nondik sartzen den ondoko itxasoa. Geure kostaldean, Euskal kostaldean, ipar mendebaldetik, eta hemen ere bai, Atlantikotik dator, nola ezpa, Atlantiko bete-betean baikaude, eta honetan, estriborra muratik, sartzen zaio ontziei olatua. Donostiarra estropadaren buruan, zama ontzik alantazkoa ere. Bai. Bueno, balizaren bila, horra izan handia dabil, eta, patroien norabideak eta ikusteko modurik Bagoitza bere kaletik. Bagoitza bere kaletik. Bai. Ez dute metro gehiago gine hauek, Eta, Ibon, Donosti hartu da muturre, baina besteanak ordoiaz batera, Ziago gau oso garrantzitu eta konzentrata iteko izango da. Une honetan Donostiarra estropadaren buruan, eta Urdaibai, Orio eta Hondarribia 3 segundura. Hemen,
akatsak larrutik ordain daitezkeera, eta hendik Alberdi, Donostiarrako aurrekoa prest, Urkorreder ondo ere ikusi dugu. Orion aipatu genizuen, Aritz Lizarralde, pixka baterako paja izango dela, eta atzo eta gaur, Brankari lanetan, Andoni Campos. Eta Bermeotarrekin, Mikel Azkarate. Badoa torreku ontzia, aurretik, nabarmen, bigarren lekurako Bermeo, Orio, Hondarribia ere hortxe, ea, Donostiarra, ateratzen aurretik. Bai, nik uste Orio peziagoa ona monda bela, aurre lehenko kaletik. Eta, bueno, danak emonda ziagoanak. Bai, ontsi ikusten da ez. Horrek ez dio gezurrik, horrek esan nahi du, aizeak gora egin duela. Gora egin duela eta bueno, nabarmen gainera. Eta orain, begira, dagoeneko, poparean hasi dira. Laguntziak atzoko lantzak irorik ez, esan da bezala, urak gora datorrelako, ordubiak pasatxoan izango da itxas gora, baina lagunduko du. Ziagoak, gertuko plan honetatik, Donostiarra, ontxe estu, behar bada Zabalen, Bermeo, Azkar giratu diola, Ondarri pelaugarren kaletik Ziago osona, Horruriko eta Joseba Lana ikusia, eta nik uste dut oso urten dizela, Ziago batik, Ondarri bitarrak. Argi urdai bai, gaur ere bigarren luzio honetan, estropada burura hurbiltzen ari baita. Horra, Bermeo horra, Donostiarraren gainera etorri da bai. Olatu noiez, eta bueno. Esate baterako hori sartu dio ontzi bete bat, ontzi bat sartu dio. Bai. Nik uste dut ikerrek hori indabela ez. Atzo talde batekin asmauan, eta gaur, bueno, atzo asmatu dagoen, ez da bezala aldatu. Eta, bueno, ikusten da, konfiantzaz doiez, da bigarren luzin, urbilduak edo nostiri. Atzo urdai beik, bigarren luzean, hortxe zabaldu zuen, tarte nabarmena, eta gero, laguntziak abiadura ia berean ibili ziren, azkeneko luzean, bueno, horre bigarren posturako borroka horretan, Orio nagusitu zen, eta begira, lau patroiek, nola eusten dioten, euren horabideari, une honetan, Orio ari zaigu geratzen, hori da 5-6 segundora, gainerako 3 ontziak, 2 segundoan. Bai, nik uste dut Ondarri horre estropan dau, estropan sartu hunde dau. Donostiarra 43. ¿Listos? Hola, regata por tú, dale. Zer esan duen, hautxe dela estropadako olatua. No es pintar. Largo, primero su bote. Lur, zer sentitzen duzu? Zu badakizu zer den, Bou Bizkaian etortzea olatu gainean. Bai, hauliten de jartzea ez, gorka entzuten, eta bueno, berbak labik esaten dauz. Lehen, entzun dugu gainera, proba eskuten zelan markatzea bangizau bukaera, ez? Eta hori egon da, ataki eskatzen. Horrek esan nahi dau, olatu bizili dauela, eta atake bizili dela ure ondo engantzateko palakin. Eta orain ez begiratzeko esan die, eta bestea esan diena, Donostiarra 53 paladan. Esan ez bezala, arraunketatik aterata zabiltzak. Nik uste dut hori izaten dela askotan, aurkariaren erritmo esaten denean, eta erritmo altua denean, hori dela mezua, patroiek ematen dutena. Bai, argi da, hori da, eurek arronin oso ondo doiezela, holan jarraitzeko, aurrera doiezela, eta gainera doiez aurreratzen, arraunin Donosti baino lasai hau, hori egon da gorka transmititzen, mutikeri. Ama Guadalupekoa hemen, horra, Donostiarraren gainera etorri da, berdeak etorri dira, une honetan, segundo bakarra, Donostiarra eta Hondarribiaren artean, segundo bat, 2 segundo hortxe, eta hori gehiagoari zaio kostatzen. Hortxe Ziabogatik atera eta minutura edo, hortxe tartea galdu du, hori galdu dute, orain 6 segundora. Bueno, hor da ez, nik uste dolatu batean antziala, no kartun, lehenengo batek kartun, gero bestik, eta bueno, aberroin, lehen hemen atai diferentzi batzuk, eta aberroin Ziago gara deltzen zelan sartzen din. Horra, Joseba Munarrizpera ere trampaldore igota, eta hau estropa ere hau, batez ere, bueno, Hondarribiarek ez dute hemen oroitzapen honik, pasaden urtean eta aurrekoan alegia 2020an eta 2021an, larun batean estropadai bikain egin, eta banderak, bueno, irabazteko modurik izan ez zutelako. Ea zer dioen Araberrik. Bueno, orain Donostiarra garrapatu du, Argi, Donostiarra berriro ere, Urdaibainen gainera etorri da, eta ia... Ziago gaue bai, erabakerri izango da,
erabakigarri izango da, eta ari zuzentzekue. Bigarren balizaren gainean. Hor tosta bateko alderik ez da, Azkareta eta Alberdi prest, baita Aranberri eta Diaz ere. Redondo eta Joseba Munarriz. Urdaibai sartzen, aurretik. Horra Andoni Campos eta Ander Etxegoien ere. Bermeo tostar diren bat, ondoren Donostiarra, hirugarren lekurako, Ama Guadalupekoa eta orain Lur Uribarren ontzia giratu eta haizearen kolpea. Askotan dioguna. Kirol bera bai, baina zerikusirik ez dauka. Ez dago, ez. 15 segundo antena aldatzen da. Bai, argi dago, ez. Lehen komentaguna, bitxoen ikusten di. Ziagoan sartzen, proba bizek, eta ondarri, bai, ondarri bikain indeke. A ber, nik uste dut, oina izin kontra, honek 3 traineruk bat asko dekez, eta, lau traineruk esango. Eta, hemen ikusten da, Injarra eta oinarronketia datu bida, lehen ataki gila bezkatze zan, eta oin bukaera izango da garrantzitsua be. Arraune ondo bukatu eta izkarrak atzera botaz. Normalean, Lur Uribarren gaurko giroarekin, kanporantz joan edo barrurantz etorri, zema palako aldea. Erritmon, pare bat? Pare bat, bai. Pare bat, bai, ez da? Gero 10 batzuko joten dikan buruzkuten, igual gehiago bukatzeko, atake pizkat eskatzeko, baina bestelan pare baten diferentzia egoten da bai. Bueno, horra estropadaren buruan Urdaibai, 36 minutuko joz, hemen Oriotarrak lehenbiziko kaletik, 8 segundoko atzerapenarekin, atzo azken luzia egin zuen, ondo dotorea, Orioko ontziak, eta horra, goiko irudi horretan. Ze politxean, Bai. Donostiarrak eutxe egiten dio, Bou Bizkaiaren, enbata tiradiz horri, eta hemen besteak beste, honek Donostiarrei lidertza emango lieke, une honetan Donostiarrak lider izango lirakete, Urdaibai bigarren lekuan, Hondarribia hirugarren izango litzateke, eta Orio laugarren gorako. Isiltasuna eskatzen du Gorka Aranberrik. Zeinen amorragarria den, patroi batentzat, isiltasuna eskatu beharra Lur. Bai, ez da erreza ez, hor ikusten da segundu bardin doiezela, eta horre amorru asko da, oin da momentue danak isilik, konzentrate juteko, ez galtzeko indarrik berbetan, eta gizen bat eurengan zinisteko, eta venga, arraunin ezkero, aurrerengo da bera. Zenbait arraunlarik izaten aldute, hitz egiteko edo marruren bat egiteko lizentzia. Bakarren batzuk kaloiak dituztenek. Bai, baina ez da hona izeten, ze bestelan gallinera bat sortu lehik hori. Ludi dotore askoa, hause ikusten dute Bou Bizkaiako istriborrek. Ondo bukatu, Ander Zabala harrapatu dugu, begira, Kaion ere bai. Bueno, bete-beteko estropa da, hemen, Hortzango badian, zuzenean, Koruñatik, Euskola Beligako laugarren jardunaldia, 3. txanda dugu, Urdaibai estropadaren buruan, Donostiarra gaur ere oso lehiakor, segundo bakarrera eta argi Hondarribia hortxe. Bai, Hondarribia hor dago, eutxi egiten dio eta. Hondarribia hor dago eusten eta argi dago, Hondarribia talde oso fuertideko, eta oin itxosun beti bideo ondo, eta ziagoan baten ezkero, eta aldiz hartun burrukan, no Hondarribikin, bai. Eta nabarmen 3. txandako ontzi hauek, lehenbiziko txandakoekin alderatuta, haize gehiago daukate, Zierbena eta Kaiku, une honetan, Orioren aurretik, leudeke, eta argi gaur, selkapenean, puntu dantza handia izan dezakegu eta... Bai, estroparen honek hori deko, ez? Honek eta asko, baina igandetan egizigoran ditzen dau, eta baldintzako lan betera, egizigora markatean eta indau. Hori da, arraunketa bukatu hori, ritmoan, kanporantz, 37 pala hartu dizkiot Bou Bizkaiari, Donostia... Hori da piki hori, horregongo di, Bermeoko estriborrak begire Donostiri, da Donostiko bagorrak Berme hori, eta emon, ez momentu, burruka politxe. 37 pala tardian, Donostiarra, Hondarribiak ere eusten dio aurreko hien sokari, ez dute Hondarribiarrek nahi, aurrekoekin soka etetea, Orio gehiago sufritzen lehenbiziko kale horretatik, une honetan, 11 segundo, estropada burua eta Orioren artean, 14. minutu terdiaren bila, hor zenbat zituen Zierbenak beste minutua baino gutxiago eta balizan izango ditugu. Eta gero, hor hasiko da besteak beste,
ajedrez partide bat, alegia, estrategia, zer egin azkeneko luzean. Bai, bueno, nik uste dut momentuz Bermeok hori jo albundaru eta hori bat txingeratu da, orduan manibarra margen gehitxu haudeko besti baino. Alde horretatik Gorka Aranberrik 31 eskuti dauka, Orioren kalea libre izango duelako, eta pentsa dezakegu Donostiarrak nahiko duela estriborrera giratu, baina argi, hor Bermeok arazo bat izan dezake, ziagogatik ateratzean, 12 segundo libratuko du. Libratuko, ez dut uste molestako txonik zarreran. Horrekaten da, 16 segundo izaten dira. 15-16 segundo direnean, orduan txeizaten da. Bueno, Bermeo bile, dana bile, Dena bile, Donostia bera ere bai. Trabesten, Bermeo aurretik. Donostiarra, baina Hondarribiari gain gainean, Hondarribiari gain gainean. Ea hemen, beko alderdian, hori ikusten dugun, Oriotarrak. Orantxe Orio. Bai. Beno. Bandera, astintzeko bidea. Bermeo olatu. Bai, Bermeo olatuan. Bai. Gorka kolokaten barrio traineru eta posta hartuko beste txiki bat. Bueno, oina berrazken luzien noke azmatzen duen, ze ontxe arte segundu berdin ibigidi. Eta bueno, emoten da, Bermeok 2 segundo Donosti. Eta ez dirudi, Bermeotarren bandera arriskoan dagoenik. Alegia, Donostiarrari une honetan bigarren denari atzo 15 segundo sartu zizkion, Hondarribiari 10, gaur asko galtzen ari dena Orio, eta batez ere aurreko txandako ontziak tartean sartzen ari zaizkiolako. Eta berriro ere, badirudi, hor Aranberrik buelta hartu eta olaturen bat hartu duela. Mikel Azkarate ikusten dugu, Frankari, honek ere, edo sentosetan egiten du arran. Hori da, ez, nik uste dauken, urten ikerrek poku hori deko, arronari batzu deko zor komodi moduri aldauzela erabili, eta Azkarate horretakoa da. Nik uste dut, pasan klubetatik, danetan ibili dela tokiz mobi duten, eta bitxu, atzo eta gaur proa lanetan ikusigu, Donosti me bai, ez da, espanaz erratzen. Ez du duguan? Pasaden astean, diozu. Bai. Eta, bueno, ikusten da hor, beran lekutxu badekola. Bueno, argi, Urdaibai une honetan, 2 segundo, Urdaibai eta Donostiarraren artean, badirudi Hondarribiak, ara, 5 segundo galdu dituela, begira. Urdaibairen estrategia, kaleari eustea, eta begira Donostiarrak zer egin duen. Bai. Inoiz hemen ikusi izan dugu, inoiz. Alegia, baborra bilatzea. Hemen besteak beste, hor, 5. kale inguruan, beste itxasoaldi handi batzuekin, surf egiten ere aritzen baitira, eta olatua batez ere, abanikoa bezala sartzen da, zabaltzen da hemen badian. Eta betu Ibon, Donosti Bermeon parin jarri da momentu baten, eta zen filazio darun, Donosti zuk niozu mogun. Hondarribi ere ez da, partean, Ez. Hor kontua da iruditu zait, orain Donostiarra Hondarribiaren kalean da, 4. kalean da. Hementxe daukagu aplikazioa eta garbi ikusten dugu. Bai. Urdaibai bere kaletik, Oriok ere zerbait baborrera egin du, eta 4. kalean Donostiarra eta Hondarribia. Beno, ez dirudi behintzat banderak Bermeotarrei alde egingo dienik. Ez, bueno, nik uste dut, edo pentsaten dut, Bermeotarrak hori badakila, ez? Banderi gainin deke, baina hori baino gehiago gu da behin. Atzo irabazi ben, nik uste dut gogo ekin dabela oin dauzen punture heltzeko, eta hemen dauz, ez? Eta, bueno, nik uste dut gaur be estropa irabaztera etor dizela banderari pentsabari. Horra, Donostiko ontzia. Hondarribi hor, Bai. Hondarribi hor da. Hortxe, beno, joera Donostiarrak segundo bat, tostaren bat aurretik bezala begira. Dagoeneko arraunketa sarrituta, 39 paladan, horixe Donostiarrai hartutakoak, Hondarribiak ere gora egin du, minutu egin entzun dugu, Gorka Aranberri. Amunarri bezkatzen, nik uste dut hemen datozela gana ja sakatzen. Bai. Barkalur, hause garrantzitsua, une honetan, Urdaibai Donostiaren kalean baita 3. denek baborrera egin dute. Hor Bermeok olatu hartu da boin. Bai, nik uste dut orzo zer ikusi da bela, ez? Eta danak horrakuteko, argi dau, olatu gor markatzen da. Atzeko borrokan, Orio Kaiku eta Zierbenari aurre hartu dio. Hori garrantzitsua, Oriotarrentzat, eta hemen, orain, zer? Gorkak estri horrera berriz?
Bai. Orain Gorkak, begira, Gorka Aranberrik orain zer erabaki duen, estriborrera egitea. Nik uste dut arazotatik kanbora urteti hobeto, eta bueno, igual olatuko reskatzetxo, apur bat estriborera Argi Donostiarra ikeragarri azkar baitator, eta baborrera enfilatu daka treneru Arkaiz Diazek. Bai. Ez dakit Donostiarra bera, aurretik ez da izango, baina orain... Azkeneko txampion. Bai, Bermeo, baina enfilazio aldatu baitu, Gorka Aranberrik. Olatu bada, A ber, oin Bermeo zulun. Eutxiko dio, Bai, Bermeo dator. Hala ematen du. Ondarri olatune atzetik. Hori da, besoa horaz karate, treneru erdi bateko aldea, bigarren lekurako Donostiarra. Hirugarren Hondarribia, laugarren Orio izango dugu. Ea, Orio Kaikuren denbora. Bai, ematen du, hobetu duela, eta honen bestez, eta hause irudia, eta hause titularra, gaur ere garaile, Bermeoko Pou Bizkaia, Urdaibairentzat izango da, Zidade da Coruña, bandera, eta horra, lertea dariela, muntileak, estropalariak, neka eginda, baina posak zoratzen. Ze estropa hona ikusigun azkentzan digon. Irutrainirukor Orio pena atzetik geratu dela, putxu bat atzetik, baina nik uste Hondarri horre gondala burrukan denbora guzti. Donostik Kriston Gerri Motxo Berni hori azken une arte, azkenin Bermeo jakinda defendi duten, eta atzota gaur, irabazi. Azkeneko luzean une batean, 2 minutu terrien faltan, Donostiarra Hondarribia 3 segundura zetozen, iruditzen zaita hasieran Gorka Aranberrik baborrera eragin duela, eta bukaeran olatuak ala eskaten ziolako edo hirugarren kalean sartu delako, eta arazorik nahi etzuelako, Donostiarrarekin eta epailearekin, estriborrera egin duela. Bai, izen leike hori, berak eta Ikerre bakarrik jakin da bez, gaitxien da maniobra hori, baina, izen leike gauza bizek gaitzik. Bai, olatu markaten txolako, eta bai, arazotatik alde egiteko. Beraz, Urdaibai, buruan, lehenbiziko lekuan, bigarren Donostiarra, hirugarren Hondarribia, laugarren lekuari eutsi dio Oriok, eta honek suposatzen du lider aldaketa daukagula. Lideraren maileta Donostiarrarentzat izango da. Hemen, gaurko sailkapena, Urdaibai 20 minutu eta 10 segundo, Donostiarra bigarren lekuan, minutu bat eta 82 eunen galduta, 4 segundo terdi eskasera Hondarribia, Orio laugarren, horra, eutsi dio Kaikuren aurretik, 13 segundora, eta ondoren, Kaiku, Getaria, Zierbena, Ondarroa, Santurtzi, Ares, Lekitxarra, eta Kabo. Eta hause, bandera Zidade da Coruña, sailkapen nagusia, 2 estropada kontuan hartuta, Urdaibairentzat, bandera, garaipena, 15 segundora, bigarren lekuan, Hondarribia, bigarren lekuari eutsi egin diote, Hondarribiarrek, Donostiarra hirugarren lekuan, 17 segundora, ondoren Orio, eta ara, 5. Getaria, 6. Kaiku, eta ondoren Zierbena, Ondarroa, Lekitxarra, Ares, Santurtzi, eta Kabo. Eta jarraian, Koruñako asteburuak utzi digun sailkapena. Lider aldaketa Donostiarra, lehenbiziko lekuan, 43 punturekin eta garaipen batekin. Bigarren, ara non kokatu den, Urdaibai, Bermeo Urdaibai, 42 puntu eta 2 garaipenekin. Orio eta Hondarribia, hortxe Oriotarrak 3, Hondarribia 4, berdinduta puntuetan, baina Oriotarrek badute garaipen bat, eta 5. lekuan, Getaria, Kaiku 6, 7. Zierbena, 16 punturekin, 8. eta 9. Santurtzi eta Lekitxarra, eta behetik ere, kontuak gogotik ez dutu dira. Ares 13 punturekin, Ondarroak 12 baditu, eta Kabo azken lekuan 12 punturekin. Eta okerrezpanago, Jose Luis Korta ondoan du Sara Gandarak. Sara Gandara, zeurea da hitza. Bai, alaxe da Ibon, hemen da lanean gizona, Jose Luis. Bueno, asteburuaren balorazio askatu behar dizut. Bueno, gaur... gaurkua atzo gaizkin ginen da, gaur gobeto xo baino, asko dako bandika mejoratu berra. No andako bandedi andar eso. Nos falta chispa, nos falta todo. Nos falta arreglaje, kotxien, txeko zoze faltea gat. Xa mejoratu berra, nukula gaur gobeto xo, arraun gobeto indegu gaur luzeo, eta bi alitu gara bukara jo bizik alitu gara bintzat. Baina gaur epingan nio eta zarga, nik eta patroiak nik izte telefonika o txinoka aparatok txarro egiten dituten, no? Eta deitu eta inoko referentzik ez.
Bizkat esan nahi jona bastarra zara guteko, uno aldeak guteko pixka bukaeran baino. Ez du kasekin baino, bale, aize bizkatek harri du baino ez du bate balio zan. Bueno, bigarren txanda irabazi dozue, eta bukaerar arte horiok zer egiten duen, horren zain egon zarie. Baina normala da, aizek isokin atzen, guteko txarro baino, tortzuko gu baino oia. Eta gainetik gu baino batiko jo dazkate, dana be alde zuten azkeneko largoa. Baina ondo, guztu indakoa, guri objektibo hori da, eta albani modutan da irazi. Mitzat bat getarian aurretik sartu geha. Baina, a ber, asmatzen deten gaur kamila asko inditut, puestuak eta launakin, da iskat, danak behiratu grado, danak ez dakete juterik, eta amairu honan nahi dituke baino, askotan hori faltatzen. Baina guztauteko eguna dugu gaur. Eguna ez bakarrik, nik esango nuke denboraldia ondo doala kaikurentzat. Igoera lortu zenuten, aurreko urtean, hor Cortingles bandera horretan playoffean. Espero atzen duten alako bilakaera? Bueno, nik iritsi da lehen urte baino kuadrilo bianek ala hori baino, azken denporatu merdezu, baino diferenti txikia dazkau guk, guratzekuak indeikiare hor gabe, Pixka deskudatzen mali mazea, lau bosten markazio zartuko zezu. Baino momentuan atatetukun puntuak, una betan, bi segundokatik puesto kaldu zibilikera, baino gaur gure aldeketa, eta berre horrengoan gauzako boto xoin da, pixka rekuperatzekan, da erdiko zaurtan asentatzekan ondo. Eskerrik asko, Jose Luis, bueltako ideia ona. Bale, saietuko gara, bokailua ganez. Segunda sartuta, primera jun. Eskerrik asko, Jose Luis Kortari, humoreri galdu gabe, Oriotarra, eta ora, Ander Etxegoienek, orantxe jaso du Antonio Lemaren eskutik, patroirik, onenari dagokion, Mailota, gaurko 12 puntuak, Joseba Munarriri zentzat izan dira, Gorka Barelak 11, eta Etxegoienek 10, eta beraz, sailkapen nagusian, Ander Etxegoien, buruan, 39 puntu baditu, Una Seixagirre bigarren, 34ekin, Gorka Aranberrik, 29, eta ondoren, Felix Duarte, Joseba Munarriz, Arkaitz Diaz, Gorka Barela, Aitor Lazkano, Vicente Carpintero eta Iñaki Goikoetxea. Eta 11 aurrera, Borja Gómez, Cristian Garma, Inigo Larrinaga, Eneko González, Eneko Bilbao, Eugenio Zelaia, Hugo Rascado, Oscar Hermo eta Salvador Montenegro. Beno, Oriotarrek gaur azkeneko luzean bintzat, eutxi diote laugarrenari eta horrek zerrekarri duen, lur. Sailkapenaren buruan, une honetan Donostiarra dugula, lider, 53 punturekin, baina 2 puntutan 4 ontzi ditugula. Bai, ikusten da ez, zelako burruki dauen horren hartin, eta, bueno, hau gauza ederra da, ligaziera baterako, eta gaur ikusigu, ze segundo bitxitan zema traineru, eta, bueno, horrek esan gure dauela izugarrizko nivela, eta ezin dala despista, eta katzikein, ino. Hori da, eta jarraian, Donostiarra joango da, lideraren Mailota janztera. Zer esan, Donostiarraren inguruan? Pentsa, gaur 8 bandera irabazi zuten. Atzo koste egintzitzaien egiari zor, bigarren luzean, Igor Makazagak horixe esan zigun, baina gaur ere, estropada, Oliarren talde horretan sartu direla, eta hauekin dagoeneko kontatu behar dela, edo zertarako, eta Koruñatik, laugarren jardunaldian, lider ateratzea, ez da inolaz ere, kasualitate bat. Argi da, hau ez da kasualitate bat, ez? Eurekin kontagi da, eta argi da, laugarren estropan, zuk esan zuen, lider ruten da, kontateko trainerua ala, eta hor dauzela oiarren hartin, punta-puntan. Arkaitz Diaz, badoa liderraren Mailota janztera, gaur, azkenean, Urdaibai eta Donostiarraren artean, pentsa, 2 segundo eskaz, estropa irabazteko zorian ere izan ditugu, Bai, azken segundo arte, ikusi da, txampa oso gogorrakarri dabe, bai Berniok eta bai Donostiarrak. Arkaitz Diaz, Leandro Azkue, Eusko Jaurlaritzako arrantza eta akuikulturako zuzendariaren eskutik. Ze momentu. Mailota janzten, euren zalei, arraulariei, eskeniz, Mailota, eta ontziaren gorenera, igota, Arkaitz Diaz, Mailot gorria jantzi, zapela ere bai, banderarik ez du astinduko,
baina Koruñatik lider alde egingo du eta horrek itxurarik gabe balio du. Bai, argi dago. Osea, arkaitzen postasuna ikusi da, eta, bueno, nik uste dut, gauza ederrara Dorostintzako etxarako guelti, lidertxe gazkutia. Horra, Arkaiz Diaz. Este honetan, izan ditugu, bueno, dira birak eta gora berak, hortxe Iker Rimaz, arraunlariaren izendapinaren inguruan, elegiteak ere badaude, horiek dagoeneko, epailearen, zeran daude, bulegoan daude, epaileak erabakitzen duenean, arren berri, izango dugu, baina bien bitartean, eta guk nola ezpa hau unea eruditzen zait, kirol arloari eusteko bakarrik, donostiarrak asko erakutsi du lau jardunaldi hauetan. Eta hemen berriz, ara, Bou Bizkaia, hauek ere ez ditugu asarre izango. Atzoko 14 mutilek, 14 estropalariek, errepikatu dute gaur Bou Bizkaiako tostetan. Iruditzen zait, lehenbiziko estropadan, alegia Bilboko erlojupeko harretan, eta estropada bakarra izan zen, baina zenbait zalantza utzi zituela, ontzi honek, igandean Donostian askoz ere hobeto, eta Lur Uribarren konpromesu batean jarri behar zaitut, traineru aldatu eta banderak irabazten hasi. Eta ez da lehenbiziko aldia. Lehendik ere, bueno, badakigu, traineru berri honi, nolabait ere, etekina ateratzen, kostatzen ari zaiela, entrenatzaile gehienei. Bai, bueno, hori emoten dago, ez? Nik uste dut, beste traineruaz prueba batzuk egin da ez, eta aldatuko da bai, izango da, kronuko beto markatzen izen dabelako entrenamendutan, eta, bueno, ikusi da azertain dabela traineru aldatzen, eta, bueno, nik uste dut bakar traineru izan dela, arronin da oso fuerte bidiri, eta atzo jake bat egin da gaur mate bat, ez? Osa, azte buru goro bile bermiontzako. Gorka Aranberri, besoak eta besarkadak jasotzen eta banatzen. Zapela jantzita, txekea ere bai. Ea, hori da, guzturazko arraularia, begira. Mikel Kallejaren, posa, gitarra jotzen hariko balitezela, kinu egin, horra, kaba botella ere bai. Posa normala, igual. Bueno, Lur, lehen egin dizut galdera, Nade eta Gerre galdera azten duenean, zuk badak ez du zer den, horre egotea. Ze bizipen, ze oroitzapen, zer sentitzen du, horre egotzen den patroiak. Satisfazioa handiz, bueno, niko Bermioko kasuan. Txe bandera, emango dio, ea, ikusteko, modurik badaukagun, Juan Borregok, Koruñako, instituzio, turismo eta hiri segurtasuneko zinegotziak, eta horra, bandera astinduz, Gorka Aranberriren posa, zorionak, Bermeotarrei, horra, besoak gora, eta Lur, esaten ari zinen, hor goran dagoenak, zer sentitzen duen. Bai, argi da, gaurko nik uste dut momentu espeziala ez, Gorkak, bueno, pasan horretin bandera pi bat astindu dauz, dorko traineruko asko, baina hor dauz, aronari batzuk, hori hartzeko gogu eukin da belak horrik ikusten da ez, astitzen, gogotxu, eta asko gorrengo ziukin dabe, eta, bueno, elduiake ez, eta, bueno, nik usten dut denpora asko egon dizela horren zain, eta lortu da bela. Hor banderarekin, Iker Portugues, iruditu zait, jauna, eta gogora dezagun, gaur, arraun egin duten, atzo eta gaur, egin duten arraunlariak, estriborrean, Calleja, Iglesias, Medina, Kolunga, Zubiri, Ojeda, aurrekalari lanetan, Mikel Azkarate, eta Baborrean berriz, Gira Ikaion, Ander Zabala, Carlos Mañaz, Unanue, Iker Portugues eta Koikoetxea Taber. Haze konfidantza emango diena, eskarmentu handiko kuadrilla, hauek une txarrak eta kudeatzen esperientzia eta eskarmentu handia duten arraunlariak dira, baina hemendik iruditzen zait, lidertzan ez, baina aurtengo proiektu hau sendotuta aterako dela. Bai, argi da, bez, Bermeo etorri da, gitxik egoraka, eta, bueno, lortu ben horrezko txandan sartzi, horregondi, azte buru enten horrezko txandan egon, eta, bueno, emonda gaurrera pauso fuerte bat, atzo estropa irabaziz ondo gainera, eta gaur estropa eta banderi etxera, ez. Sara Gandarak, badu, beste arraulariren bat, beste protagonistaren bat, aurrera Sara, oraintxe segundo bat, arraunak gora, Oser Zalda idaukat hemen, alboan, eta
Bai, Ibon? Aurrera, Sara. Osertzaldai, bueno, zorionak. Bai, eskerrik asko. Zorionak dinot, azkenean ez talako erraza izaten, ez? Etxetik kanpo arraun egitea, eta bueno, batzuetan baldintzek ez dute laguntzen, ez? Bai, hori da, ez? Bilatu behar da pixka eta azte burua nola joan den. Egia da, berdintasun handia dagoela, eta orduan edozein faktorek eragiten du alde edo kontra. Batzutan alde izaten da, bestatuan kontra. Orduan, bueno, ni uste dut hori garrantzitsu hori dela, ez? Kontra diren baldintza horietan, saiatu alik eta puntu gutxien galtzen, eta norberan lana alik eta oberen egiten. Asteburua ona izan da, zeuentzat, balorazioa? Bai, orokorren ustu, etorri ginen, baina hobeto goazela, ez? Erdatzen dena da, atzo lan txukun egin genula, puntuak eta dena sortzea alde izan genula, eta gaurkoan, konpentsatu dela, ez? Orduan, aukeran nahiago nuke aldeantz izatea bidaia luzeago delako bueltakoa, eta alaitzu juten zarelako, ni uste dut asunaketak ere egin behar dira momentu lasai baten, eta orokortasun batean, asteburua begiratuta, eta, bentsat sentsazioak ez dira izan txara, bakarrikan, gazi gozo hori, ez, pixkat, ez dugula gian asteburu borobila egin, nahiko nolikunen bezala. Eskerrik asko zertz, eta bueltako bidaia hon. Bai, mila esker. Hauexek, Osertzaldairen hitzak, beste protagonistaren bat, topatzen baduzu horrondartzen guruan, eskatu hitza lasai, Sara, oraindik nahikoa denbora, badugu eta, entzun dugu, Osertzaldai, 9. aterako dira, Koruñatik, Lekitarrak, eta lehen esan da moduan, gauzak hor, azpiko borroka horretan ere, kogotik, estutu dira, une honetan, lehen aipatu moduan, Kabo eta Ondarroa, berdinduta baitaude, azkeneko 2 postuetan, 12 punturekin, Ares da, 10. 13 punturekin, eta Lekitarrak Santurtzi bezalaxe, 16 puntu ditu, eta hemen kontua da, pixkanaka, ari direla, postuak finkatzen, eta goitik eta behetik ibiliko diren taldeen berri ari garela izaten. Alegia, lehiaketa ari dela, bakoitza bere lekuan jartzen. Zaleak ere bai, ugari, atzo aipatu genuen, Euskal Arrauntzalez mukuru izan ditugula Koruñako kaleak asteburu honetan, eta besteak beste, Bermeotik etorri dira asko eta asko, ez dira azarra izango euren, mohoi kolorezko jantzia jantzita, eta horra, Gorkaran berri, garai batean bezalaxe, bandera atzeko txopan jarri, eta lehorreratzeko pronto. Ez dakit protagonistaren bat, baute duzun, Sara, ala bada, hartu hitza, lasai. Iristen ari gara, Ibon, ondartzaraino. Bale. Hauxe, bien bitartean, errepasa dezagun, azte bukaerak, eman diguna, eta batetik argi eta garbi, titularra, hau, Bermeoren bandera, hau, nola ez, berriro ere, arraunak igoko dituzte. Bai. Hombre, nik uste dut, kanpun Bermeoko jente asko dagoela, eta... Hori xari nintzen izatean, Bermeotar asko daude, eta bestea, Bermeotarren bandera noski, eta hau zerkapena. Donostiarra buruan, 43-rekin, Urdeibaik, 42, Oriok eta Hondarribiak 41, lehen esan dakoa, alegia, 2 puntutan dauzkagu, ligako 4 oiak. Ondoren, argi, Getaria eta Kaiku, Igoberriak non kokatu diren. Getariarrak 6. lekuan, 24-rekin. Getariarrak 5. 29-rekin. Eta Kaiku 6. 24-rekin. Zierbena bezalako talde eta proiektu bati aurre hartuta. Eta beran, 8-etik 12-era, 4 puntuan, Santurtzi, Lekitarra, Ares, Ondarroa eta Kabo. Goitik eta bektik gauzak estu, gero, Getaria, Kaiku eta Zierbena eroso, eta oraindik uztailaren 10-ean gaude lur, iruditzen zait, aurtengo udara honetan gauza asko bizi ditzakegula. Bai, nik uste dut, bi asteburutan ligolan egotie, gauza ederra dela, bai ikusten da bien jentintzako, eta bai ligintzako, ez? Argi da, puntu dantzi handile dela, olako estropa ere mutan. Arraune Holanda, itxosoko
estropa guztatiakuz, eta bueno, ia holan jarraitxegun. Sara Gandara aurrera protagonistak gehiagorekin. Joseba Munarrizekin nago hemen, bai, eta berari galdetu beharko diogu, ezta? Gaurko estropada gogorra jonda. Bai, gogorra. Badakigu nola den kanpo hau, nola moldatu behar den, nola ibili garen, segundu gutxitan, borrokatsua, eta azkenen bai hirugarren idula, baina oso posik egindako estropakin. Eta atzokoa eta gaurkoa kontuan hartuta, alegia asteburua? Bai, asteburu ona, ikusita beste urteetan nola ibili garen, omendik atera garela puntu asko galduta, borrokan ibili garela biegunak, ez? Garrantzitsu hori da, borrokan ibiltzea, horri ibiltzea aurren, eta iritsiko dira hobeto ibiltzeko garaiak. Sailkapen nagusian egia esan oso puntu gutxitan zaude traineru batzuk, denboraldia gogor joango delaren seinale, ez da? Bai, seinale da hori, ez? Ematen du 4-5 ontzi hor gaudela estropak irabazteko, goian ibiteko, eta zein faiatzen duen gutxina aurren ibiko aligan azkenen. Eskerrik asko, Joseba, bueltako bidea jauna. Bale, mila esker. Hori esek, Joseba Amunarrizen hitzak. Eta, oraindik garaipenik ez du, ama Guadalupekoak, baina hortxe, denok espero genuen moduan, sailkapenaren goikaldean, kokatu da, ontzia, eta, Lur Uribarren, oraindik bizpairu minutu, badauzkago, eta eskatu behar dizut, minutu batean, mesedez, balorazioa, asteburuak eman duenaren balorazioa, goitik eta betik, hemen beti izan ditugu, estropada ikusgarriak, behar bada, beste zenbait urtetako gordintasunik, ez dugu izan, baina bete-beteko asteburu izan dela iruditzen zait. Bai, nik uste dugu emaiako arrauna ikusigula, bai atzo eta bai gaur, Akoruñak beti motosku, ez, beran zarmie, dala aizie fuerte joten dela, eta ez da arreza izeten, estropa ere munetan, arrauna itxe. Eta, oso zondo onda, eta ederto, eskerrik asko. Espero genuen, bermeotarrek gora egin behar zutela, egin dute goitik nabarmentzekoa, 4 talde kokatu direla, Donostiarra lider daukagula eta Bermeo etorri dela. Bai, Bermeok hori lehen ezagutena, ez? Atzoman jake bat, eta gaur mate bat inda, esate komodu erabada. Baina, Bermeo mendau, talde bardina ze HB eta gaur, eta, Ondarri beha oso ondo ikusigu, eta Donosti hor dago, ez? Osa, goi mailako arraun ikusigu. Eta behetik ere, oraintxe errepasatu dugu, sailkapena, puntu gutxian, hortxe zenbait talde, nola kokatu diren. Agurtzen hasteko, Sara Gandarari ere, labur, Sara, minutu terdi baino ez daukagu, eskatu nahi dizut, zer ikusi duzun, zure inguruan, eta asteburuaren balorazioa iritzia, zurea ere jaso nahi genuke. Aurretik, Ibon, Gorka Aranberrirekin hitz egiteko aukera ere badugu, jaitsi dala trainerutik bizi-bizi, zorionak. Eskerrik asko, bai. Bai, azkar, Sara? Zelako liga, ez? Oso astua doan. Bai, azkenen estropada goitzen ikustea ze berdintasun dagoen, eta estropa irabazteko, edo behintzat borroka hortan egoteko asko esprimitze eskatzei gut, demoraldi hasiera hontan, eta bide honetik guazula irutzen zait, hau pixkat esentatzen honen da nik uste geixo hasiko gara disfrutatzen, baina liga hasiera estresantek izate dira, eta behitu, banderakin gatoz etxea eta oso kontentu. Eskaintzarik? Bai, aste honetan apirilen juntzaigun amonak 86 urte ingo zituen eta behar izkenitei jau. Zorionak, gozatu. Eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko Gorka Aranberriri, eskerrik asko Sara Gandara, bide honetik esan du Gorka Aranberrik eta orain itzulerako bidei ona opa diogu, nola ez, arraulari eta zale guztiei. Lur Uribarren, eskerrik asko, plazer handi bat izan da, geure ondoan, egon izana, gozatu alduzu bat ere? Bai, asko gozatu bat, eskerrik asko zueri. Ederki plazer bat diogun moduan, hemen zeure komentario egin eta gure emanaldi hau aberaztu izana, eta zuei Euskal Telebistako arrauntzaleok zer esango dugu benetan, asteburu opare bat otorea izan da arrauna maite dugun ontzat, badakizue, arraunak ez duetenik urrengo hitzordua, urrengo asteburuan, Orion eta Zierbenan izango gara. Bitartean, ongi bizi, gozatu, agur, eta gora, traineru estropadak. Urrengora arte.